Si vas a Barakaldo, Baracaldesa, si vas a Barakaldo, Baracaldesa, agarra la vela, que poco pesa, ay, oye, que poco pesa, ay, guapo. Arrastion, neure Barakaldoko kakasatitxu maitiok, zelan zauzie, bueno, hemen dekostazue, Aurorinaz, ezagutzen azue, ezta? Bueno, gaur badakizue euskeraren egune ospatzen dugule gaur abenduak 3. Eta normalien urtero bezala egon beharko gineke Barakaldoko antzokian. Baina pandemia ziztrin hau dela eta ezinezkoa jaku Barakaldoko antzokire jutie. Orduen prestatu dugu gaur programa espezial berezi bat zuentzako YouTubeko kanal hontan. Hortaz esaitezi hortik pantailatik aldendu, Piloa sorpresa deko guzeta. Ganera gu badakigu nor dauen begire eta nor ez dauen begire. Programaren azkenengo zatixen kristolako sorpresi dekogu. Dokumental berezia preparatu dugu zuontzat. Barakaldoko jente asko agertzen dan dokumentala. Bai? Bueno, orduen zein gogu hasiko gara atzera eta aurrera, bai? Jakizue. Gaurko programa hau interaktiboa dela. Orduen, zuek mezuek bidali aldozte zuez niri, nik hemen pantalla honetan ikustotez, ordekoteze Gorka, David eta Eider, ordekotez zai, eta eurek izate hostie nola doien gauzie, atzera aurrera enbioten, edo zerren bioten, bai? Orduen, bezez parte hartu, bidali zuen mezuek, hemen eukingoztazue zeuenak irakurten eta. Bale? Ai, emozionauten hau, alde batetik oso emozionauten, eta beste alde batetik oso urduri bai, Bueno, beste barik, hasingo gara. Eta urtero bezala, zelan hasten dugu gure euskararen egun berezi hau, zelan hasten dugu. Urtero bertso bat botaz hasten dugu, ezta? Bueno, aurton nik prepareta dekot bertso polit bet, improvisa bengo dut, Banoie, abertzelan urtetan jaten, Sortziko txikian engo dut, bai? Apurtxoa nerviosan hau, baina badoa. Hemen gaude guztiok batera. Batzuk hau bizi dira eta beste batzuk belarri prest. Ze ondo ioten errimi, Bueno, belarri prest direnak eukingo dabi belarrixe prestaute eta hau bizi direnak rapa mingai ibili dabe. Bueno, ze moduz doi ondo, ez da rimak eta dana, ez da sortziko txikian da, Bueno, azkenengo estrofi ingot. David dekot begire flipetan eta aluzinetan. Gorka dau pantaiai begire aber txarto edo ondo ze eikioten. Eiderrala zipoku edau haiene, baina ze letxe gauz eiten. Eta guztiok batera aurrera hau atako dugu. Ai, ze ondo errimetan duten, ondo jot, ez da? Bueno, baina hobeto, askoz be, hobeto iten dauena, da Idoia. Gure bertsolari Idoia, bai? Bera prestaute dekozku bertso polit bet. Bai, orduen, entzun daigun, ikus daigun, Idoiaren bertso politxe. Aurrera ba, sartu iztasun bidizue. Osea, niri ez, urotezan sartzeko bidizue pantailan, ikus daitela pantailan. Niri eserrez sartu, que estamos en horario infantil. Aurrera bidizue. Garai batean gure herritik eskuduan gindoa zen. Baina armairutik atera gara, gure hizkuntza disfrutatzen. Gure hizkuntza disfrutatzen. Belarri presta biziak, euskaraz harro mintzatzen. Gure ondareak urtero, lau haizetara zabaltzen.
sareak sortzen ta indartzen, segi dezagun gure arteko, sareak sortzen ta indartzen. Oi, txalo bero haundi beti doiantzako! Bueno, neuk emongot, bai, zuek zeuen etzietan behemon txalo oso ondo, bezea botz politxe, idoia kilika bertso eskolako, idoiak eskaini duzku bertso politxe, hau. Aiz emozionetan abilen, ne! Bueno, baina, zeu zer faltaiate? Nun sartu iat, neure Agustin maitie. Betu, oindala bi egun, esan dozten, tabako bile joango zala zerera tabernara. Eta alde iban, eta oindala bi egun ez totela ikusi. Orduan prekupetan hau, segaitik. Zezauztan tabernara joango zala. Eta gero urrengo egunien zauztien, baina zi tabernak itxike dauz. Orduan nora de montre junda sistrin santarkoi pesto hau. Zuek badakizuen undauen, ikusi aldo zuek barakaldotik. Nonok ikusi daun nire Agustin? Beregatzegoteko gogu edekotez eta, bueno, eskerrak, tabernak danak itxitea dauzela, bestela horre gongo tabernan zunuen sartun de rakak eta raka, handak, ez dut nik ondo ezagutzen hori, sin sorgo, mazke sin sorgo, mantzardo bat baino ez da eta. Bueno, zuek, teknikarixok, los de kontrol, zuek badakizuen onde montre dauen nire Agustin, badakizu pistarik, ez? Seguru ezetz? Niri esan doztie zuek badakizuela non dauen. Ez dakizue? Agustin, where are you? I need you. Agustin, come here. Agus, non zaude? Agustin benetan, faltan botatzen zaitut eta. Etorri, cariño mio. Bai, etorri nire altzotzure. Aupa, granujak, hemen, Agustin. Bueno, ikusten duzuenez, aurten Euskararen nazioarteko eguna ez dut Barakaldon ospatuko. Ez Marakaibon ospatuko dut, Amen, daikiri eta guzti. Bai, Euskaraldiaren kanpaina oso gogorra izan da niretzat. Bai, furgonetakin gora, furgonetakin bera, Barakaldoko auzo guztiak ibili ditugu, eta nekatuta eta estresatuta amaitu dut. Nien naiz, alasipoko neskamutilak bezala, haien gaztea dira, sasoian daude, ni jubilatuan nago, eta enago ja inbeste komerirako. Eta esan nion Auroriri, Aurori, Kristo hau amaitu, eta oporretan goaz Karibera. Eta Aurorik, oi, Karibera ez, moskito asko daude Kariben. Eta, bai, moskitoa daude, y oye, por la noche refresca, baino hemen, ederto, baino hemen ere wifi dago, bueno, hemen wifi, esate diote, free wifi, orduan WhatsAppez, mertxek idatzi eta esan dit, Agustin, aterako zara pizka bat, bideo bat edo bidali, jendea animateko, eta bueno, nola ez, nire herriko jendeagatik, edo zer, ikuste duzuen moduan. Eta enteratu naiz bebai, Aurori, Kristuoi, aurten zu izango zaela aurkezlea, beti saltxatan, saltxadanatan perezila modun, ederto ingo zu Aurori. Eta orduan erabaki dut, zeo zer prestatzea, holan, poema bat prestatu dizut Aurori, maite zaitu dalako. Eta horrela dio olerkiak. Hemen nago ni, Karibean uretan blai, Auroriri gabe lasai, lasai, porque Aurori, tú me gustas cuando callas, porque estás como ausente. Askok diote garela bikote bitxia, ni gisajoa eta zu pizkatxo bat arpia. Guzurre da baina, ez da egia, zu Barakaldoko Ane Igartiburu eta ni zure Ramon García. Toma, ahí tienes. Bueno, granujak, hori, ondo ospatu, aurten Euskararen eguna, antxokian ospatu beharrean, amen, por streaming. Baina bueno, hau da dagoena, así que disfrutatu behar dugu, eta egin neure modun,
estres gutxi, ja vivir, que son 2 días, holan, euskara buruan eta ibili munduan. Bueno, granujak, musutxu, amendik, Maracaibo, etxale gindas. Jacqueline, egon Jacqueline, bai, ontxenoa Jacqueline, ai, emakumiak, Bueno, venga. Etxale gindaz! Jacqueline! Etor zaitxorantz, Agustin, baina atuen, Zede montroz eitxosuzuk Marakaibon, niri zer esan barik, niri ondartzi guztetan jatenegaz, eta ez gure pelandruzka horrekin ibiltzi, Jacqueline, zer deko Jacqueline nik ez tekotenik, Behitu zelako txanka dekotezen eta, Esto que te pierdes, ala! Txotxolo, más que txotxolo. Esango txutek nik kontu ekonaz atozenien bueltan, Esango txutek nik danak. Agirik ingotzut, Desde luego, ni hemen sufri duten zure falti eta zu hor, a la Bartola, Marakaibon. Desde luego, banik aurrera enbiot, A ber, zer behitu, jentik idazten dabil, jentik behitu, parte hartzen, interaktibo, klaro, Toma idaka izan bida. Hanek dino ez da eskularruek dekotezela politik eta betaurrek, bai, eskerrik asko, bai, politik eta garbi, behitu eskularru garbitzuek, Neutrex, blankura total, bai, no gehiago, goiatz, kaixo goiatz, politik zen moduz, bueno, postena, mertxek bebai idatzi dozku, mertxe guapa, musutxu zuretzako, bueno, esati, bai, esati, ez dakitak izuen, supongo que zuetako askok jakingo zue, pues ibil garela atzera eta aurrera Barakaldotik Euskaraldia iragartzen. Ez dakizue, ze ondo pasagendun. Nire Agustin maitiaz, bueno, maitiaz. Tari emongotzatoin da dorreni, bai. Bueno, baina horrek itxikauz, gerorako itxikauz, bai. Baina ze ondo pasagendun atzera eta aurrera megafonixaz, bueno, engen duzan pilo bat gauza, musiki epini, espetakulos, zirko espetakuloek egin genduzan, bueno, pasau genduan txupi kalabaza. Ni Agustin eta geure garikoitz, irurok. Oso ondo benetan. Jakizue, municipal papela egiten egon nintzen, Ba, klaro, kristolako trafiko euen hor kruzesetan, kruzez, perixenak esaten dauen, mucho cruce, mucho kotxe, eta han, urten berri zen ditzen, furgonetatik trafikue hor agintzen, Derecha, izquierda, atzera, aurrera, ikus deigun, ikus deigun nire municipal momentue, ikus deizuen, ze iruditze jatzuen. Aurrera, sartu bideoa, meteme el bideo. Osea, a mi no, gurotesan, bueno, badakizue, venga, técnicos, sartu, control, es que como una diva estoy aquí, chica. Anda, venga, bota hoy, intermitente, hemos intermitencia, oiga, Fernando, lidera, pásalo, aurrera, pásalo, esto te quieres ahora, una pieza, otra aquí, otra de cantar. Napoleón, Clemente, ¿cómo es eso, Hola, cariño, bota. Astiro, jarri nezioza. Eres zuzen, Oso ondo, autoeskuelatan. Donde las dan, las toman. Venga, algoritmo. Ze ondo... Ui, parkatu. Que me este fiau el beat batifartua ikusi ostazue. Ikusi osue zelen egiten dut municipalana, Ondo, ez da? Bueno, oso ondo pasau genduen, benetan oso ondo pasau genduen. Bueno, esatie, animauz aitxezie, ez hau eze mesuri bialtzen, Nik biot feedback, toma eta daka bihar dut, bai? Hortaz, bialdu mesutxuek mesedez, zeuen gainien gauzatxuek guretuz jakin eta... idatzi hori, eneritze, zer dinozkun, eneritzek eta unatek idatzi dabe, agurtzeko, eneritz,
Eunate, guapaz, musutxua hundibet zuentzako bebai, Maite zaituet, Oi, ze ondo, bueno, zelan doi gauzie. Zenbat jente deka hor pantailan atzien, Zenbat jente, asko, zenbat zauzie, 76 dinozta gorkak, bueno, ez dut txarto, Baina, 76, 120 heldu bia, 120. Bueno, oin aurrera jarraitu behau, bai? Oin dator momentu txuet oso politxe, Oin alazipoko umetxuek grabauteko bideo bat eskeniko dozkue. Zue badakizue alazipo, badakizue ez? Hor Barakaldon dauen musika eskola. Bai, ezagutzu zu ez da? Bueno, honek umetxue die, osea, itzelak. Osea, majuek, jatorrak, artistas en potencia esaten dana. Ikus deigun bada, gure alazipoko umetxuen bidizue, gorka, majo, sartu, metela, badoa. Lagunekin, dendariekin, etxekoekin, euskaraz egin. Gora horrekan euskaldunak! Gora euskara! Gora! Gora euskararen eguna! Urren urtean denok antzokira. Aurten ezin izan ditugu euskararen ondareak ospatu, baina hurrengo urtean denok indartsuago ospatuko ditugu. Urrengo urterarte! Gehiagorekin. Euskaraz hitz egin. Guk euskaraz. Eta zuk? Zuk zergatik ez? Ni hau bizi. Ni belari prez. Euskaraz bizi nahi dut. Ondo gure alazipoko umetxuek! Txalo handi bat eurentzako! Aiba, bitu, mesu pillo bat dekogu zemeta. Bitu, zenbat mesu dekogun. Dekogu Jon Alonso. Ai ama esaten. Seguro zuzan ai amagaz Jon Alonso. Ai ama, ni ez zure ama, desde luego. Gorka musika, bota galderak eta iruzkinak auroriri. Hori da enbio zuena, bota galderak. Galdetu gauzatxuen nik erantzungo zuet eta, nik danetarik dakit eta. Beitu, dekogu bebai Nekane Izagirre idazten, Aupa zuek eta gu, eta aupa gu, aupa Nekane maja. Patxo bat zuretzako baite. Cristina Blanco García, Fenomeno Agustín, bai eta ni zer. Fenomeno Agustín, osea, que ondo iruditzen jatzu hori, Cristina. Osea, Andri hemen itxiletan Marakaibora, con la que está cayendo. Ai, Cristina. Eider Álvarez bebai. Aupa Ramon danok, Ramon Gartzia gaitik, klaro, bertxu bota daulen, da boina rapa bot. Dekogu bebai, Jon Fernández, aupa Baraka eta aupa Lazipo, hori da Jon osondo. Alemanian egonda ere, txekoa beti gertu. Esto está zuzango Alemania zauzela. Benetan? Ui! A ber, nor izan da? Jon, Alemania, danke, kartofen. Musu handi bat Euskal Herritik, Bueno, pillo bat mezu, oin bai azizarian inmetan, hori da bier dugune, gu bier dugu, zeuen berotasune sentitzie, bai? Bueno, aurrera enbigu. Eta orain, aber zer idaztu ezten eiderrek, Alaitz eta Jone agurtu. Alaitz eta Jone, agur! Hola, Alaitz eta Jone. Alaitz eta Jonentako musutxuet. Bueno, aurrera enbigu eta oin datorrena zera da. Urtero moduen Sasiburu saria emango dugu. Aurton Sasiburu saria emango dutzegu Fast Print imprimategiari.
bai, zuek badakizuen non dauen Fastprint, hor hemen bertoko kale hontan, bai, nik anei joitut danak, fotokopia guztitzek, kezi enkuadernau, kezi imprimidu, kezi eskaneatu, danak anei joitut ez nik. Zer nik ez tekot impresorerik etxien, baina, bueno, hori hau ez jatzu inporta, ez da? Bueno, orduen, Sasiburusaria, emongo txau Fastprinteku eri, eta horretarako prestatu dugu bideo politxe. Sartu izkuzu bidizue. Ia ba, kontrol, deskontrol. Entra bideo, sartu bideo. Ia ba. Bueno, azken urteotan legez, Sasiburu elkartetik eta Barakaldoko Euskara zerbitzutik, Euskara sustatu, suspertu eta erabiltzeagatik lan egin duen pertsonal saltokia saritu nahi dugu. Aurten, 2008an, Barakaldoko merkataritzan urteetan Euskararen alde eta Euskaraz lan egin duen Fastprint imprimategia saritzea erabaki dugu. Gure herrian, arrantzgune bakarrenetarikoa izan zarete urteetan, konpromisoz eta ilusioz. Barakaldoko euskaldunak beti irribarre batekin hurbildu gara. Fastprintera eta hori zeo zergatik da. Euskara eta euskal kulturaren alde bizitza osoko lan nekaezinagatik. Gaur, 250 harigune baino gehiago ditugu herriak. Izan zinentelako gara eta garelako izango dira. Zorionak eta eskerrik asko. Zorionak egin dako lana ez. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ai, baina ze gauz, bien gauzia, koman pilau, parkatu. Cariño, ezin izan naz erresistidu, Nau hain gozo, Karolina, parkatu benetan, gurosue? Ba, esan zuet demon. Neuretzako dana. Bellu. Parkatu, momento pornografiko, ez, gauz, horario infantilien gauz orduen ezin dedik ez, olako gauzatxo egin, Cosas con segundas ez, Bueno, ointxe bai, momentu bat. Espanak ondo dekotez, bai, gorrizi, ez! Ai, momentu bat orduen. Esto no puede ser, momentu bat, Itxaron hor. Josus. Oye, antes muerta que sin silla, Bueno. Oin bai, ez da? Eskerrik asko. Bueno, oin bai, ointxe dator gure momenturik potentiena, gure sorpresie, bai? Ointxe ikusko gure dokumentala, gauza bat eskatuko zuet. 20 minutuko dokumental txikitxue da, ez da inbeste. Ez aitezi jun, ez alderik egin, mesedez, bai, ze idatzen ez da. Hori, bai. Idaztu ezta, eiderreko oso ondo esatu ezta, jendeak iruzkinak idatzi ditzala, hori, idatzi, zeuen impresinuek esan, bai? Eta ez ein alde, egon zaitezei hor pantalla atzien, ez zaitezei lokartu, 20 minutu baino ez dieta, bai? Ez lokartu, eta aguanta hor, Jente ezaun asko agertuko jaku dokumental polit honetan. Eta dokumentalaren ostean ganera, sorpresa ederra dekogu. Ikusko zuzatorren. Nik uste guztako jatzuela. Hortaz, mesedez favorezita arren, ez alderik egin, Ia ba, jakingo dut, kontroleta dekotzuet, daneri, Barakaldoko daneri dekotzuet kontroleta. Bueno, ikus deigun bada, gure dokumental berezita politxe. Aurrera, Gorka, sartu dokumentala. Ai, txika, badator.
azpimarratuko nuke, oso galdera zaila da, baina niretzat importanteena ikuskizun honetan da lortzen den atxikimendu positiboa. Nik uste euskarak behar dituela horrelako atxikimenduak, lotu behar dugu euskara emozioekin, emozio positiboekin, bihotza ukitzen diguten emozio horiekin, bizipen positiboekin ere lotu behar dugu, eta nire ustez ikuskizun honek hori lortzen du. Faktore asko daudela uste dut, bat da urtean behin egiten dela, eta horrek suposatzen du bai indar metaketa handia eta esfortzu handia. Bigarrena da Barakaldoko jende asko parte hartzen duela, artista pila. Eta hirugarrena, ziur aski, nahiko berezia egiten dela errebindikatzen direlako figura batzuk. Eta prozesu guzti hori askotan horrela ematen denean gelditu daiteke pixka bat hotza edo hainbat artista batu bakarrik egun baterako eta justu hau da kontrakoa, somatzen da oso berotasun berezia, bai eszenatoki gainean eta bai azpian. Harritu zitzaidan ikuskizuna izan zen lehenengoa. Batez ere lehenengoa izan zelako. Joan ginen antzerkira, gure zatia bagenekien, baina ez genekien besteok zer egingo zuten eta zelan lotuko zen dena. Niri gehien gustatu zaidan bat ez da egon. Niri guztiak iruditu zaizkit, ez dakit berezi, baina kurioso, ez? Lehenengoan agian ez genuen espero horrela izatea, eta besteetan gertatu zaiguna izan da, batez ere jendearen erantzuna izan dela oso ona eta oso harrera ona izan duela, ez? Baina agian Mikel Laboarena, ez dakit agian aktorearen lanak ni asko harritu ninduen eta gustatu zitzaidan pilo bat, nola integratu zen kontua, bera kontatzen zituen historio horiek, ez? Edo historio hori besteok egiten genuen horrekin, eta gustatu zitzaidan nahikotxo. Ai, nene, que parte un morro! Porta un morro, nela! Quero mirarme en las meninas dos teus ollos! Niretako badaude bi momentu. Niretako Salvador ikuskizuna ikusi nuelaik eta hori ikusi nituen gauza batzuk uztartzen ziela. Ni nator mundu tradizionaletik, bai. Eta nahi ikuskizuna gustatzen zaizkit pentsarazten didatenean. Eta handik atera nintzen pentsatzen, hiri mundua oso askea ikusten zen eta improvisaziotik abiatuta, eta aldiz tradizio mundua oso lotuta eta estruktura itxietan. Eta nik ez dut horrela ikusten, etako mundu tradizionala askeagoa da, hori baino askeagoa. Eta gian bada, hortik hasi nintzen pentsatzen eta hasi nintzen beste modu batez gauzak egiten nire bai. Piskat, irudikatu nahian, askatasun hori badagola baitaren mundu tradizionalean. Eta polita zen, piskat, da nolabaiteko lehio bat zabaldu zena, eta hortik gauza asko sartu ziren. Bai pertsonaia ez, Inigo Muguruza kasu honetan, bere ibilbidea niretzako referente bat izan da, niri asko gustatu izan zaizkit, Kortatu, Negu Gorriak, Jose Ripiau, horiek hiru niretzako talde importanteak izan dira, ez? Orduan niretzako berezia zen eta gogoratzen ditut egon zirela hor moldaketa batzuk, abestien moldaketa batzuk, izugarri gustatu zitzaizkidala. Lehen izan dute niretzako danak izan direla bereziak, eta era batera edo bestera denek hunkitu naute. Baina, anekdota modura ez dakit, baina, zuen
modus operandi oso bitxia izaten da, eta bueno, pues, egun batetik besterako, zu olatz, bitu hau horraztu aldozu, bitu hau prestatu aldozu, eta noizko, atzoko, ez? Orduen estres hori, bueno, maite zaituzte danez, eta ezagutzen zaituzte danez, badakit jolasten estres horrekin, baina askotan pentsatzen izan dut, haitxu zelako produktu politi urten dan, baina benetan jenteak jakingo balu, zelako lana egon den atzetik, eta zenbat ezuste gertatu diren bidean, eta azken momentuko aldaketak, eta askotan kaos, bai norberaren gan, ez? Ez dakit oso ondo ez dut ikusten, gauza bat eskatzen zenidaten, nik beste gauza bat ikusten nuen, eta hori bi bideo horiek zelan uztartu, eta zelan elkar ulertu, prozesu hori oso bizia izan da nitzako, eta estresante be bai, eta bueno, hori gero atsegin handiz ikusten dut anekdota modura, emaitza ikusten dudanean. Esan, bitu hau ez gauza polita sortu duten, ez? Eta zelan genbiltzan lau egun lehenago. Iaz betea ziregi balit, nonbait badego bakea, ni ez nintzak ertzeko lore bilen baitarea, ni ez nintzak oinaz. Anekdota bezala, gogoratzen dut behin Asuri beltza dantzatu behar izan genuela, eta dantzatu genuen bi dantza talde elkarrekin. Guk momentu horretara arte Asuri beltza modu batean dantzatzen genuen, eta momentu horretatik aurrera, elkarrekin dantzatu behar genuenez, komunean jarri behar genituen pausu ezberdinak eta koreografia bera, eta handik aurrera erabiltzen jarraitu izan ditugun pausu batzuk erabiltzen ditugu gaur egun. Eta, izan da hain zuzen ere espazio konpartitu horreri esker. Bai azpimarratuko nukeela lehenengo urteko banangoa, ustekabean egin behar izan genuen gauza bat izan zelako, baina oso hunkigarria, nik esango nuke eszenatoki gainean geunden gehienok negar malkotan bukatu genuela kontua, eta momentu batean sentitu nuen guztiok ari ginela gauza beraren alde eta gauza bera aldarrikatzen. Enei zoitzen zen izan zen, eta nik irikusi ditut, baina niretako oso berizia izan zen momentu batean, ikusi baten bukaeran, eszenatokien gainean zeudenak hasi ziren kantatzen, eta publikon geundenok hasi ziren kantatzen ere bai. Eta momentu bat oso politi izan zen, niretako auzolan kontu hori ongi ikusten dalako, eta ikusten da, eszenatokikoen nolabait esaten izan, gu zeu gara. Hau da, historia berdina gara. Ez gaude bi mailatan, maila berean gaude, eta nolabait ikuskizunean zehar ikusten zen jendea bakarrik ikusle moduan, baino bukaeran esaten zen, ez, zuek ez zaete euskaren ikusle, zaete euskaren aktoreak ere bai. Eta niretako oso momentu politizan. Zaidanaren partez, bai, egon zen oso momentu hunkigarri bat oso polita, guk hartu genuen parte 4 pertsona. Nagusien taldeko bi neskek parte hartu zuten aereoak egiteko, eta gero 11 urteko neskatila batek ere parte hartu zuen. Hain urduri zegoen ez zuela bakarrik sartu nahi, antxokira. Eta irteteko lan asmoa egin zutenean, Amapola hasi zen negarrez, eta besarkatu zen bere amari, eta ni geratu nintzen hor. Eta momentu batean esan dion, Amapola, ez zaude behartuta egitera hau. Ez baduzu nahi, egon lasai, ez egin. Eta negar batean esan zian, bai, egin nahi dut, baina oso urduri nago. Eta orduan, egon zen negarrez hor minutu batzuk amarekin, eta momentu batean zikatu zituen negar malkoak, eta geratu zen bakarrik nirekin, egin genuen ensaioa, eta gero antxokia txunditu zuen, jendea geratu zen flipatuta aurrorrek egiten zuenarekin, ez?
segurazki umeak agertzen direnean, nire ustez, ez dakit, sarma berezia dauka, ezta? Ze ikusten duzu, nolabait, hor dagoela espiritu berri bat, eta olako sentsazio politak, eta nire ustez oso momentu interesgarria da, ze batean, igual, 50, 60 ume ikustea hor taula gainean, pixkat beraien ikuskizuna egiten eta hori dana, nire ustez, ilusioa ematen dizu aurrera egiteko, eta esaten, hemen gaude, baina badago jendea hortik. Bai, belaunaldi berriet egingo dutela euskal kulturaren alde eta geure hizkuntzaren alde, ez? Apostu. Gogoratzen dut azkenengo urtean egin nuena agerpen bat izan zen kaltzontzillotan, ez dakik gogoratzen duzuen. Eta ni neuen patetan sartuta itxaroten aurkezpena egiteko, eta apurtxo bat umeak eta inguruan zauden jende guztia komentatzen ni kaltzontzillotan nengoela, eta izan zen exhibizionismo punto moduko bat, baina ez nintzen sentitu inbadituta ez ezer, oso ondo hartu ninduten. Iruditzen zaigu garrantzitsua, azken finean nik uste kalean ikusten dena, eta antzoki batean ikusten dena bestelako seriotasun bat hartzen du, eta publikoak jasotzen du beste modu batean. Eta orduan atentzio hori edukitzeko aukera pertsonaia hauen inguruan hitz egiteko, hain garrantzitsuak izan direla euskal kulturan zehar, es como un point gehitzeko, beraz oso ekimen polita dela iruditzen zait. Netako ez bakarrik garrantzitsua, netako ezinbestekoa. Eta bi gauzangatik. Gauza bada, pertsonai bereiek, eta netako importantea dira, eta ulertzea pertsona horiek egin dutena, ongi dago, oso ongi dago, guk ulertzeko baitaren nola jokatu daiteke, eta eskema batzuetatik ateratzeko ere bai. Hau da, askatasuna sartzeko baitare gure eguneko jardueratan, euskararekiko eta kulturarekiko, hori alde batetik, baina bigarrena netako oso importantea da, egiteko manera. Hau da, ikuskizun bat aurrera ateratzeko mugarik ez hartzea. Dana balio digu ikuskizuna egiteko. Deno baliagarria gara ikuskizun horretako eta deno gehitzen dugu. Ez dugu zertan muga jarri behar, mugak ez daudenean. Gure egoera, egia da COVID-aren kontuarekin, guztio gaudela pixka bat. Ez dakigula urte gutxira ze gertatuko den, orduan luzera begiratzea zaila da bai. Baina orokorrean kanpotik ikusten da Barakaldo oso erdaldun moduan, eta ikuspegi eskor batetik euskal kulturatik edo, eta ne ustez bizi dugunok hemen sentitzen dugu indar asko daukagula, edo daudela proiektu nahiko indartsuak. Behar bada, egia da, gure inguruneak baldintzaten gaitula, baina lortu dugu gure sarea egitea, ez? Eta hori behar bada da alde positiboena edo. Galdera zaila, zaila erantzuteko. Nik imaginatu nahi dut, gure herrian, normaltasun osoz hitz egingo dela euskeraz, zein erderaz, eta nire ustez hori izango litzateke nire nahia, ezta? Pertsona guztiek egiteko euskeraz edo zein beste hizkuntzaz, baina benetan inolako oztoporik gabe. Hori izango litzateke formaturik egokiena. Ni ere arrate bezala ikorreiz nahi dut, eta pentsatzen dut, hemendik 30 urtera, herritar gehienek jakingo dutela euskeraz, eta orduan aukera izango dutela hizkuntza batean zein bestean berba egiteko Barakaldon,
Eta beraz, gure hizkuntzaren erabilpena portzentaia handituko dela, ez? Eta kulturari dagokienez be, nire ustez, bai, jarraituko dela, horrelako euskal dantzak eta horrelako bertsolaritza edo ez dakit euskarazko musikariak edo rap edo bestelako musika estiloa, baina euskaraz be egingo dena. Hori da nire ustea. Ez dakit ikusteko aukera izango dugun 30 urte barru, baina, bueno, horretaz ere aritu gara purtsu bat lehen arratetan. En nombre dos deuses, a renuncia da pobreza dos homes do mundo. Kantuz ehortzen esate, hiltzen aizenia. Kantuz ene lagunik harturik jairia. Nela, nela, porque non podo, Los meniñas dos teus ollos, non me deixes, eu ten compasión de mí, sentir non podo vivir, sentir non podo, sentir non podo. Ertzainak moduko talde bat egingo nioke, orain momentu berezi bat izan dela beraien bizitzan edo beraien trajektorian. Bilatu izan dugu txuleta, ez ginenako gogoratzen zeintzuk ziren egin ditugunak. Baina emakume bat falta da, ostras, 5. izango da eta emakumerik gabe. Ni aurreko urteetan egin dudan bezalaz, Daviden esku utziko dut dena. Daviden esku utziko dut dena. Total, berak egingo du nahi duena. Berdin dionik zer esaten diodan edo zer proposatzen diodan. Gero nahi duena egiten du. Baina emaitza zoragarria denez, pues ez dut denbora alferrik galduko. Berak erabakiko du. Bai? Eta nik erdigunera ekarriko nituzke pertsonaia anonimoak, ez? Gure ondarearen alde lan handia egin duten gizon emakume txitxamuma haur anonimo. Periferian egon direnak, erdigunera ekarri, eta ez daiken izan bat, ez? Akaso kolektibo bat, akaso auzo bat. Holan bat batean, proposatuko nuke Barakaldoko norbaiten inguruan hitz egitea, baina igual oso zaila da, igual ez dakit Barakaldon ja, ibilbide nahikoarekin, referenterik eukiko dugu, nolan argia, ni musikaren mundutik orain ez zait etortzen, baina hori gustatuko litzaidake. Buelta asko eman diote galdera honi, erreferente asko izan ditzakegulako, egia da lau ediziotan hartu den pertsonaia edo izan dela beti hilda egon den gizon bat, eta ez dakit hurrengoa izan behar den hilda dagoen emakume bat, edo emakume bat, soilik. Hor badaude, ustez, igual, hau da,
txikitan erabiltzen genituen boletoi guztiak, ez da? Niri adibidez, Kirmen Uribe oso pertsona interesgarra iruditzen zait, eta oso gauza interesgarriak egiten ditu. Jende askok ezagutzen du, baina, nire ustez, olako prestigiozko pertsona da, eta nire ustez interesgarri izango litzateke adibidez Kirmen Uribe. Ni beste proposamen bat guztiz desberdina daukat. Vicente Amogel. Interesantea izango litzake igual bizi dagoen norbaiteri omenaldia egitea, ez? Adibidez, David Nanclares. Baude erronka batzuk, horietako bat izan daiteke nik adibidez pertsonei bat netako euskara eta euskal kulturako importante izan dena Oteiza da. Gero badaude pertsonei batzuk bizirik daudenak eta oso importantea dira, horietako bat Urbeltz izan daiteke, dantzarako netako oso importantea, baina netako adibidez kasu horretan, eta oso importante izango litzateke Urbeltz eta Marian egitea, biak. Edo musikariak adibidez ni Lourdes Siriondo eta Xabier Lete entako da bikote bat. Eta beste historia polit bat izan daiteke hausnarketa eta egitea musikan inguruan talde, pixka taustura suposatu den taldeekin adibidez Itoiz bat. Izan daiteke, Itoiz bat izan daiteke talde bat, Oskorri bat izan daiteke. Nik uste dut lan asko dagoela gauza eta zorionez gauza asko daude egiteko. Neria izango zen, ez zuen alde egingo. Igoak ebak iban izkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Laran, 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 lan, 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 la. Lan, laran, lan, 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 la. Polit ez da, benetan polit, lan ederra, benetan oso dokumental ederra. Bueno, zelan gauz, amaitzen ja, Baina ondino sorpresatxu bet dekogu, Aber zer momentu txuet idazten dekogu jendi eta olat zapatak erakusteko. Olatze gure du zapatak ikusi, bueno, momentu txuet, ze ingotena da. Aber, holan ikusten dauzen zapatak. Aber, ba. Olatz! Ikustezu zapatak! Beitu, la rosatik guztetan jatzuz! Espero baietz, beitu zer dekoten hemen. Epa! Kietai! Sorginak taldea agurtuko dugu bebai hemendik, sorginak!
Sorgina zuezari, sorgina, bai, egize da sorgina zariela. Galder, bai, galderreri, musu handi bet, guapo, mua. Omenaldia gure herriko kulturgilei, bai, noski, bai, ez danontzako. Bueno, baina hori baino harinau, egingo dugune, izango da, neu preparetekoten sorpresie, oin eskainiko zuet, bai? Orduan, hemen dekotez atretzoko gauzatxuek, bai? Eta oin eskatuko zuet mesedez, danok altza sofatik. Venga, gora eperdizek sofatik badakiz, ondino batzuk sofan jarrik ezauzie. Altza, aber, pitxita, haintzane, venga, dantzan ikusi nahi zaitu eta. Venga, altza danok sofatik, abestize ezagutzen dozu ez, ta? Orduen nik ez danok, momentu txubet, berotuen bidoteta, Calentar un poquito. Listo, bagauz! Bueno, esteko gunez musiken lataute nik ingo dut abestu, nire abotz politikaz, bai? Eta nik ingo dut abestu eta orkesti eta dana, Tupas, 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 tupas. Barakaldoni, barakaldonzu, barakaldongu, amaika mundu. Venga, arriba danok! Barakaldoni, barakaldonzu. Venga, David, zeruan ritmoa. Barakaldongui, amaika mundu. Ai, behitu danok animetan die, venga muñeko txuk bebai, ala denok dantzan, hori bota. Venga, tíramelo, dámelo todo. Hori da, give me. Hemen poliglotak gara eta, oso ondo josuz horre pixu edeko, A ber, nanklarez, nanklarez, a ber, Bueno, ze momento emozionanti, Beitu oin, lehen urduri neuen, baina oin gustora nau. Geldituko nintzak hemen, 3 ordu zuekaz, baina ezin lehik izen, urrengo baten be egongo gara lasai. Bueno, oin, esatie, animo, asko, eta esatie, egin dugun programatxo xume eta humilau doala eskenite kultur eragile, Barakaldoko kultur eragile guztiei, bai, badakigu oso momentu gaiztuek eta txarra pasaten ari garela, baina lasai. Lasai, zetorriko die denbora on hauek, obi hauek etorbiko die. Orduen, animo asko eta injerra nori, dantzarizei, musikagilei, aktoriei, antzerkizaliei eta kultur eragile guztiei, bale? Eutzi goiari, laster taula gainen ikusiko gaituzue danori, bai? Hortaz, venga, aguanteu aguanteu, eta laster ikusiko gara. Maite zaituet, I love Baraka, eta gauze bat, Euskal Aldizia betute dau, bai, baina gauzetxu bet. Euskal Aldizia guretzako jakin daizuen urteo zuen dela, Urteo zuen, eta ez urteo zuen bakarrik, Euskal Aldizia izen behorko litzake, bizitza zuen, hortaz, erabili euskedie, bai? Ez eukilotzarik eta bota, anima zaitxezie. Bale, maite zaituet, aupa Baraka, adios, a ber, ekarri ona, zer da hau? Zer da, la mujer del cerdo, ahí va! Si vas a Barakaldo, Barakaldesa, si vas a Barakaldo, Barakaldesa, agárramela, que poco pesa, ay, oiene, que poco pesa, si vas a Barakaldo, Barakaldesa. Bueno, moztu ze oin kriston party zein gau hemen, Oin jirurok, lauro batera kriston party zein gau. Atarar daue! Saca la birra! Venga! Que nos vamos de parranda! Tabernanik ez dauen ez hemen ingo gu jaixe. Vale, eta moztu, Que me dais correa y adiós muy buenas, Hemen gelditzenaz. Rakak eta raka, agur Barakaldo, maite zaituen, neure bihotzien dekotzuet danori. Mua!